Kaixo guztioi, ni Jon Iraola naiz Eibarko hirigintza, obrak eta ingurugiroko zinegotzia. Urtean behin, 15 urte luzez, eskolako agenda 21aren proiektuaren baitan, udalbatzar aretoan biltzen gara zuen proposamenak erantzuteko. Aurten COVID-19 koronavirusa dela eta ezin dugu bilera egin eta horregatik erantzunak bideo baten bitartez bidaltzea pentsatu dugu. Bereziki, eskertu nahi dizuegu, bai zuei, bai zuen irakasleei, egoera berezi honetan ekoizpen eta kontsumo arduratsuaren inguruko zuen proposamenak landu eta guri helarazteko egindako lana. Gogoratu, ingurumen alorreko ekarpenak egiteko urte guztian zehar udaletxeko ateak irekita dituzuela, ingurumen teknikariarekin harremanetan ipini besterik ez duzue. Bideoan, lehenbizi, joan den urtean zuek ekarritako ekarpenei jarraipena egingo diegu eta ondoren aurten egindako proposamenak erantzuten saiatuko gara. Ondo izan eta datorren urtera arte.
plasia, Rialtoan, baserritarrak euren produktua zuzenean jentiari saltzeko. Bertako produktua dieraz, 0 kilometro dutenak eta antxero zitzakezue astelehenetik larun batera. Gainera, datorren urtean, Rialtoko plasia mugiduko da oin Errebalen eraikitzen ari garan Errebal plasia eraikinera eta bertan leku aproposago bat izango dabe baserritarrek. Dudarik gabe, inguruko baserritarren presentzia ezinbestekoa da eta horregaitzik bermatuta dago. Gure baserritarrek edukiko dabe lekua, produktuak eragusteko eta saltzeko. Egia da, jende asko joaten dela merkatu plazara eta beraz, dagoena mantendu beharko dugu. Elikagai ekologikoen azokari dagokionez, udaleko garapen ekonomiko arloak urtean zehar antolatzen ditu horrelako azokak. Egia dau, astero ez direla egiten, baina zuen iradokizuna pasako diogu sailari, buelta bat eman diezaion, ea zer gehiago egin daiteke. Udalak proiektu bat dauka epe ertainean lursail publikoak egokitzeko eta bertan herri-baratze sistema bat martxan jartzeko. Horrelako obra handia egin baino lehen derrigorrezkoa izaten da proiektu bat edukitzea. Hori egingo dugu aurten 2020an proiektua enkargatuko dugu eta datorren urtean nolabait herri-baratzen obrak egiteko dirua bilatu eta proiektua gauzatu egingo dugu, badakigulako Eibarko biztanleria proiektu honen zain dagoela. Eibarko udalaren ingurumen sailak Eibar osorako klima eta energi jasangarrien inguruko ekintza plan bat osatzeko proiektua dauka 2020an. Datozen asteetan jarriko dugu martxan plana, eskolak ere barneratuko dituena, energi iturri berriztagarrien alde lan egiteko. Eibarko udalak urteak laguntza energiaren euskal erakundearekin batera lan egiten kaleko argiak kontsumo baxuko argiengatik aldatzen. Gainera, parola hauek erloju astronomikoekin lan egiten dute eta hauek intentsitate maila neurtzen dute. Behin, intentsitate maila hori txikia izan da, kaleko parolen argia martxan jartzen. Eibarko udalaren ingurumen sailak urtean zehar egiten ditu hondakinen inguruan hainbat sentsibilizazio kanpaina, esate baterako azaroan hondakinen prebentziorako Europako astearen barruan. Hondakinena ingurumen sailean urtero lantzen dugun gai bat da eta jakingo duzuenez joan den urtean zuen laguntzari esker jarri genuen martxan hondakinei buruzko informazio kanpaina bat. Zuek, ikasleok, herritarrei, informatu zenieten nola zaborrak ondo sailkatu eta jendeak zituen galderak ere erantzun zenituzten. Esperientzia polita eta aberasgarria izan zen benetan. Ingurumen sailean hori nahi dugu. Zuek, kanpainetan, zuzenean, ahalik eta gehien parte hartzea. Espero dugu, aurten ere horrelako ekintza bat antolatzeko aukera izango dugula. Oso ideia hona iruditzen zaigu. Ni akordatzen naiz, eskolan enbilenian ja aspaldi, soberakinak baserritxar bati eruaten zetzela. Garrantzitsua da, etxian bebai, janari soberakinak alik eta gitxien sortzia. Jangelen ardura Eusko Jaurlaritzana da, eta esan deskue,
ez dala soberakin askorik egoten. Baina alan dabe, erne egongo gara eta proposamen alantzeko aukeria ikusten balin badugu, aurrera eruango dugu. Eskerrik asko. Erabilera bakarreko plastikoak ahalik eta gutxien erabiltzen saiatu behar gara, bakoitzak bere esparruan. Udaletxean ere, ur botilak beharrean, txorroteko ura erabiltzen dugu ekitaldietan. Herri mailan egindako ekintzetan, jaietako baskari herrikoietan, txosnetan eta abar, edarontzi birziklagarriak erabiltzen dira, eta sortutako material ezberdinak sailkatzeko edukiontziak ere jartzen dira. Honen inguruan jendea kontzientziatzeko, festetako programazioan ohar bat jartzea aurreikusten dugu. Eibarko Udalaren zerbitzu sailari pasa diogu zuen eskaera eta oraindik ez digute erantzunik eman, baina gaia aztertzen ari dira. Kaleko sailkapen paperontziak gehienak egunero uzten dira eta normalean ez dira guztiz beteta egoten. Bestalde ez da udala Debabarreneko mankomunitatea baizik kaleko sailkapen paperontziak garbitzen duenak. Udala lan horregatik diru pilo bat ordaintzen dio mankomunitateari kaleko garbiketa oso beharrezkoa delako, baina oso garestia baita ere. Momentu honetan, COVID-19 dela eta udalaren lehentasunak ere aldatu egin dira eta zaila da udalarentzara diru gehiago bideratzea lan hori egiteko. Gainera, mankomunitateak ere baliabide mugatuak ditu. Beraz, jendea kontzientziatzen jarraitu beharko dugu eta hiria guztiok artean zaindu. Eraikitzen ari den Ibar-Matzaga bidegorria amaitzean, bai aldundia berak edota udalak berak ere, herritarren artean komunikazio kanpaina bat egiteko asmoa dauka bidegorri horri buruzko informazioa jende guztiaren artean zabaltzeko asmoz. Bestalde, badakizue, herrian bertan bidegorria ere badaukagula, gaur egun Arrantzatik Amainara doana. Udalaren ideia da, poliki-poliki, Eibar zeharkatuko duen bidegorria egitea eta beretan espero dugu proiektu hori datozen urteetan gauzatzea. Udalari gustatuko litzaiokeena da, Egoibartik Ermura behintzat bizikletaz joatea posible izate. Helburu hori lortzeko, gogor egingo dugu lan datozen urteetan eta noski, oso garestia denez, beste erakunde publiko batzuen laguntza ere beharrezkoa izango dugu. Autoa partekatzeko gaur egun badaude aplikazio informatikoak oso ondo funtzionatzen dutenak. Agian, gure eskualdean sistema hori ez dago oso hedatuta. Batez ere, hiriburuetan martxan dagoen zerbitzua da, baina segurazki datozen urteetan kotxeak gehiago partekatzeko aukera izango dugu gure herrietan. Bestalde, gure inguruko langile askok, adibidez, euren kotxeak partekatzen dituzte jada. Esan beharra dago langileek eurek antolatzen duten sistema bat dela. COVID-19 arazo larria heldu baino, lehen elkarrekin etortzen ziren kotxe batean 3-4 lagun. Eta horrela, gastuak ere banatu egiten zituzten. Dudarik gabe, ingurumenentzat hobea da eta langileei ere merkeagoa irtetzen zaie bere lanera kotxez joatea. Datozen asteetan jakingo dugu nola COVID-19 egoera aldatzen duen. Mankomunitateak hilero zaborraren sailkapenaren inguruko datuak bere web orrialdean argitaratzen ditu, beraz herritar guztiok dugu aukera nahi dugunean bertan sartu eta
datu horiek ikusteko, eta bestalde mankomunitatea berak urtean zehar kontzientziazio kanpaina desberdinak egiten ditu, eta aukera bat da gomendio desberdinak beraiei helaraztea eta aldi berean zaborrak ondo birziklatzeko neurri gehiago hartzea gomendatzea. Kanpaina egokia ikusten dugu, erraz eta merkea iruditzen zaigu, eta adibidez duela pare bat urte udaletxean eta portalean igogailutako ateetan pegatina desberdinak jarri genituen jendea alzuen bitartean oinez igotzeko eta igogailuez erabiltzeko, horrela energia aurrezteko, eta bestalde egokia ikusten dugu egiten duzuen proposamena, leku publikoetan adibidez argi sentsoreak jarri daitezke, presentzi sentsoreak argia piztu eta itzatzeko jendea pasatzen denean, eta era berean iturrien kasuan botoizabatzailea gauza bera gertatzeko, behar denean piztu eta ondoren bera bakarrik itzatzeko.